Kaixo esploratzaileak, begira zenbat behi. Badakizu ezertan ari diren? Hausnartzen ari dira. Behiek jadanik irentsi duten belarra berriro ahora daramate eta berriro murtsikatzen dute. Uah! Horrela hobeto egiten dute digestioa. Baserri honetan, behiak aske ibil daitezke. Kanpoan edo barruan egon daitezke, beraiek aukeratzen dute non egon. Galdera bat daukat. Zer ari ote dira barruan dauden behiak? Eta barruan daudenei bisitatzen badiegu? Zeintzuk bisitatuko ditugu? Behiak edo txal txikiak? Zer nahiago duzue?